egun guztien azken muturrera iristea, eta horrela, demokraziaren ahaleginak ezabatu zituen ahanztura guneak berreskuratzea. Esan zuen Jimenez Villarejok, ustelkeriaren aurkako fiskaloi eta atakeko kideak memoria historikoari buruzko ekitaldi batean, gaur bezalako egun batean. Jimenez Villarejoren hitzok zehaztu egingo lituzkenik. Izan ere, ahaztu, ez zuten denek ahaztu. Biktimen familiek bihotzean daramate eta oraindik ere eta betirako fusilatuak eta bide bazterrean utzitakoak eta milderian behera jautitakoak eta represialatuak eta erbestera iesi joan zirenak izugarrikeria fasistari iesi. Hala ere, egia da denok hausnarketa bat egin behar dugula gai honen inguruan izan dugun jarrerari dagokionez. Ez baitira asko izan frankismoaren biktimei eskainitako omenaldiak. Hernanin, 2006an egin zenura, herri horretako udalak antolatuta Foru Aldundiko Giza Eskubideen zuzendaritzaren eta Eusko Jaurlaritzaren justizia sailaren lankidetzarekin fasistak Donostian sartu eta egun gutxira herri hartako hilerriaren hormetan fusilatu zituzten 200 lagunei eskainia. Eta beste zenbait ekintza han hemenka. Gipuzkoa, koneste Hala dino, malko haiei esker orain itxasoa gara. Gaur hemen bildu garen guztiok gara gure herriaren memoriaren parte, gure memoriaren lekuko. Aiton Amonek, gurasoek, izaba osabek, bizi izan zutenaren eta bizi izan dugunaren oinordeko eta testigu. Gerra, borrokak, heriotza, bombardaketak, fusilamenduak, desagertuak, torturak, bortxaketak, humilazioak, lapurretak, zapalkuntza, bazterketa ere, beldurra. Gure herriak badu memoria, eta zoritxarrez odolez idatzetako memoria. Urte luzez muntu izatera kondenatu izan den memoria, garaileek inposatutako egiaren biktima. Gertatu izan ez balitz bezala. Sufrimendua isilpean, etxean eta barruan eramatera kondenatu zaituztete. Aitortza eta errekonozimendua ukatu egin dizuete. Bigarren mailako herritar egin nahi izan zaituztete. Baina gertatutakoa ahazturan gal ez dadin, herritarrek egin duzuen aleginari esker denboraren ilunpean galtzen utzi ez dena, berreskuratzen ari dena, ari garena, oroitu egin nahi dugu hori, gaur eta beti. Lurrazpian, kunetetan, kartzeletan, hilerriko paretatan, paredoietako horma mutuetan, baina oroimen kolektiboan gordeko dena. Inposatutako amnesian eroriko ez dena. Hurrengo belaunaldiek jakin dezaten oroituko duguna. 2012. urtearen atarian gaude, eta orain 75 urte fasistek estatu kolpea eta gerra dinuen eman zutenetik ereilako herritarren ezurdurak orain ere berreskuratzeko lanetan ari gara Pakok hitz egin du horretaz. Eta asko dira oraindik desagertuta segitzen dutenak, senideen agurrik jaso ezin izan dutenak. Etxe guztietan, familia guztietan, ezagutu dugu gerraren krudelkeria, gerra garaian, gerra ostean eta diktaduran ere. Gudan hildako edo preso hartutako gudariak, fusilatuak, espetxeratuak, zapalduak, erbestera ies egitea behartuak. Abizenak, esagunak, azkoren zuete, Letamendi, Xabale, garai batean, Gero Txiki, Angel Otaegi, Burgosko prozesua, errepresio bortitza, indarrez zapaldutako manifestazioak, hildakoak, atxiloketak, tortura basatiak. Zenbat familietan Aiton Amonek bilobekin izan dute berriz ere euskera saitzeko aukera, beldurraren beldurrez seme-alabi erakutsi ere ez zietelako
egin zenbat familietan. Eta gaur hemen, gudarien, fusilatuen, preso hartutakoen, poliziak tiroz hildakoen, torturatuen, erbesteratuen senideak, errepresioa zuzenean pairatu duzuen herritarrak. Diktadura frankistaren biktimak, oroitu nahi ditugu guztiak, oroitu nahi zaituztegu. Frankismoak, finean, mota guztietako eskubideak urratu baitzituen. Herri bezala bizitzekoa, hizkuntza eskubidea, eskubide politikoak, sindikalak, sexualitatea askatasunez bizitzekoa, herriak eta herritarrak pairatutako eskubide urraketa oroitu nahi dugu gaur. Hildakoak alde batera, utzi behar direla, ginoen. Hildakoen eta oraindik ere desagertuta segitzen duten memoria berreskuratu. Nahi ez duenak esaten du hori. Hildakoak bakean utzi egin behar direla. Gertatutakoak gertatu zela eta kitxo, esanaz, kapitulua itxi nahi duenak zalantzarik gabe. Hogeita Mexiko gerratik hasita, urte eraildako atxilotutako, erbesteratutako transizio atarian Frankoren erregimenak berak heriotza zigorrera kondenatu eta Euskal Herriko eta nazioarteren presioari entzungor eginda fusilatutako euskal gazteen memoria ez da desagertu. Bizirik dirau etxean, plazan, hilarrian, eta herritarrek bezalaxe, instituzioek eta arduradun politikoek ere lan egin behar dugu horretan.